Ongi etorri hezkuntza eraldaketaren gaineko ikastaro honetara. Teknologia kalitatezko hezkuntzaren zerbitzura nola jarri ikasiko dugu hemen. Hezkuntza sistemaren etengabeko hobekuntzaren ikuspegitik eta irakaskuntza kalitatea bermatzeko helburuarekin 21. mendeko testuinguru eta konpetentzietan oinarritutako sistema berritzailea implementatzeko apustua egin du eskolak. Teknologia hezkuntzaren zerbitzura jartzen duen metodologia pedagogiko eraginkorrak nola implementatu ikusiko dugu beraz. Espazio fisiko eta digitalak uztartzea dagokigu. Orain arteko hezkuntza sistemari buelta eman eta ikasleak beraien ikaskuntza prozesuaren protagonista bilakatuko dituen helburuak eta baliabide pedagogikoak finkatzeko modu berriak aplikatzea. Zeintzuk izango dira ikastaro honen helburuak? Online irakaskuntzaren izaera eta ezaugarriak ezagutu eta aplikatzea. Eredu ezberdinen ezaugarriak ezagutuko ditugu. Eraldaketa prozesu baten urratsak zeintzuk diren eta aplikatzen ikasiko dugu. Online irakaskuntza eraginkorra bermatzeko metodologiak ere ikusiko ditugu. Online irakaskuntza prestatzeko gakoak aplikatzen jakitea. Espazio eta tresna digitalen ezagutza eta aplikazioa. Eskolako egitura virtuala eta lan metodologia ezagutzea. Eta ikasturtearen diseinurako hausnarketan ikuspegi berritzailea txertatzea eta aplikatzea. Helburu horiek lortzeko zer ikusiko dugu beraz? Batetik, online irakaskuntzaren testuingurua eta ezaugarriak zeintzuk diren azalduko ditugu. Online irakaskuntzaren ereduak ere ikusiko ditugu. Eraldaketa prozesu bat nondik hasi behar dugu. Urratsak zeintzuk diren ere azalduko ditugu. Irakaskuntza mistoa implementatzeko gako batzuk emango ditugu. Eta eskolaren gune virtuala ezagutuko dugu. Alde batetik sortutako egitura, lan metodologia zein izango den eta erabiliko ditugun tresna digitalak ezagutuko ditugu. Eskolan implementatuko den sistema digitala Google Suite for Education izango da. Googleek dauzkan hezkuntzarako zerbitzuak. Guzti hori ikuspegi teoriko batetik landuko dugu, baina aplikazio praktikoara izango du ikastaro honek. Hemen ikasitakoa gero ikasturtearen diseinuan aplikatuko duzue. Eduki digitalen diseinu sorkuntza eta implementazioan lagunduta. Nola ikasiko dugu guzti hau? Bi alderdi ikiko ditugu. Beraz, eredu misto aplikatuko dugu ikastaro honetan. Ikuspegi teorikoa online landuko dugu eta gero ikuspegi praktikoa modu presentzial batean. Goazen ikastaroan hastera.